Lagunok, Patrizia Bitele, kaixo eta ongi etorri txorienera. Gaur, errezeta tradizionalen eguna, eta nik egingo duena, atzo patata tortillak ginen. Hau ere nik uste dut, etxe askotan, gutxienez hilean behin prestatuko duzuela. Eta gero Patrik egingo du bere berzioa. Zer prestatuko du? Patatak. Sorpresa. Zuk? Zuria esan, nik nirea sorpresa. Nik ondi barizat esan bier. Nirea esan ego. Venga, esan. Patatak herrio sarrerara, patatak txorizoarekin, ez dakit, biera horietara ditu alzaie, gure etxean patatak herrio sarrerara dira, eta esan dagoa, klasiko handi bat, nik uste dut, etxetik juten diren gazteak eta prestatzen duten lehengo errezetetako bat, oso erreza egiten, eta ina, nik uste dut gehiengoari gustatzen zaiguna. Nola egingo ditugun gure patata hauek? Lehenengo txorizoa zerratan eta oli hori gabe gorrituko du lapiko batean. Atera txorizoa, kendu gehiagizko koipea eta horre erregoziko ditugu kipula bat eta baratxuri batzuk. Jarraian pikillo piperra txikitu eta bertara gehituko ditugu. Patatak zuritu, kraskatu, piperrautzarekin bertara gehitu, buelta batzuk eman, saldarekin busti eta egosten utziko ditugu. Piper txorizeroak 3 urekin hidratatuko ditugu, beraien haragi atara, patatei gehitu, eta gatz puntuan jarri ondoren, zerbitzatuko ditu. Horrelako erreza, eta oraindik ere errezago hain aldaz, jendea batzuk piper txorizero ez diote botatzen. Hau ere, nik piper morroa erabiltzen du batzutan, ni laguman neukan arek eza bertako erriosarra, eta ere pikillo piperra botatzen zizkion finago egiteko. Hemen aldaketa pila daude. Hau eta hau nahi eta nahi ez. Bai. Eta pikante pixka baita. Pikante pixkat, hane Errioxa, hau, Errioxakoa da jatorriz, baina gaur egun lurralde, desberdinetan bebai, jan iten da, ez? Eta han Errioxan badauki olako piper pikante bat, deitzen da, alegria. Alegria riojana. Alegria riojana, bai, horrek postasuna ekartzen daue plater guztiei, da horregatik izena. Horregatik izango da, ez? Bisitasuna. Bai, hori bai. Postasuna ez dakit, baina bisitasuna bai. Hemen beste bat da, txoizoa nola moztu. Batzu xerra finetan iten dute. Nik finetan, nik. Ni lodikoan, ni atal lodia gustatzen zaizkit, gero hori egozingo da, eta ero puskatu eta apurtu eta hori. Ekarri dut, bat normala eta beste bat euskal txerriakin eta indakoa. Hau, txoizo, gehiago bota berri eta hau etxerako neuken gordera nire entzako, baina, bueno. Beraz hau, patatak Errioxarera baino, patatak txoizuakin, euskal txerrixakin. Bueno, horrez da historia bat norekin zan honekin, famatu bat... Paulo Ocus? Abeslari bat, abeslari bat, espainola altua, aurkezlea izan dana bebai telebistan. Osborne. Bertin esan zuen, izioten elkarrizketa, eta zukaldean aritzen zata, asko gustatzen zait. Gainera euskal errezeta pila prestatzen ditut, marmitakoa, patata sala riojana da. Era esan duen, osondo, jauna. Baina, hola, sano bota zuen, ni zukalda izan, eta euskal errezetak ditu pila bat, da, patata sala riojana, osondo. Bueno, guk, anekdota bat, lehen Patrik kontatu dio, baina badaukagu, Martin Berazate ginean lanean ibili ginean, genukan errexar bat, aitzak upategi bat zeukan, eta egon baten udako egun beroenean, 35 gradu ero, sukaldean izango zila 45-50. Da orduan izauen patatak errioxarera da? Ez, Martinek esan ziren, Rioja, prestatu patatak errioxarra zuen upategian prestatzen dituzuen moduan. Prestatu zituen bai, Danak izerdi patzetan, erre egin zuten, Rioja, gaur suabe inditut, baina zuen upategian ardoz inguratuta zaude. Gu hemen zuz inguratuta gaude, sua. Berez, pikanti ezauelako, bero ezauelako eta udako egun bat zarako edo danagatiko lan batera? Nik uste dute, aurtengo neguko eguraldi hotz horietako bat izan ezkero, patata horiekin mangamotzetan egongo ginela kanpoan jaten. Betu, ales ziur? Bai, ales beti dago. Bueno, nik hemen txorizoa gorritzen duanean, koiperik ez du botatzen. Ez? Azkenean, ez, bera bakarrik botako du. Koiperik ez datzazula zuk botatzen olixoa. Olioik ez du botatzen. Pentsatzen hauen txorizonek ez dauela koiperik botatzen, ibai zera. Txorizoa botako da, bai, botako da. Batzuk itxen da bena, itxeko patatak errioxerera da, koiara batekin koipe hori kendu. Zuk baztertu itxozu edo utzi itxen dozu? Kendu ditu, nik ite dut txorizoa atara gehiagizkoa, zepet txorizo guztiak ez dute koipe asko botatzen. Nik ataratzen badu, ataratzen ditu txorizoak, koipe hori, platertxo batera ataratzen du, gehiagizko hori, eta gero, koipe hortan bertan, azten nahi zerregozten, kipula, baratxuriak, eta dana. Hori baliatzen du.
Beste batzuk hartzen dute, eta nahi badute garbi egin, zer egin dute txorizo hau uretan egosi aurrena, eta gero, txorizo hori erabili, ja koipea ur hortan geratuko litzai guke, baina graziaren zatia handi bat ere bai. Hori bai. Nik patatak bukatutakoan olako geruza bat geratzen da beti, nahi eta nahi ez koipeana. Hori mesedez, gero burduntzalea hartu eta kendu diozue. Nik uste dut, marmitako txapelketetan da olakoetan nik aurkezten diratenia marmitako bat. Naiz eta oso gozoa egon. Gainalde guztia olako geruza bat koipeana, horrek ez du irabaziko. Honea ongo da, agian finalera pasako da, gozoagatik, baina ez da itxura orkesteko. Nik uste hori kentzea ez dala kostatzen gehiagi. Orduan, mesedez, kendu diozu. Nire amak beti itxeitxu olako dilistak eta txitsirioak eta babarrunak eta itxeitxu nien, lehenengo itxen dau, barazkisekin eta lekaliekin gisatua, eta gero saietzak, txoixua edo biedanak, egosten ditu beste kasola baten, aportako hiperako. Niri dana gustatzen bat berdinien. Nik itxotenien, berak pasasustanien errezetia, nik esan den, oso ondo, baina nahi xadot amamana, ze amamak itxen dau dana batera, hor bota, eta horrek ematotza, beste zapore bat. Lehen gara batean etxen ibiltzen bi kasuela. Ez euskal, nik uste dut, sasoi batean, Patri, lapikoak izango zituztenak, ez zituzten izango gaur egun dauzkago moduan, tamaina ezberdinetako 6-8 lapiko, eta... Lehen zaben lapikua. Lapikua, hori da, eta hortan egiten zen dana. Eta dana eltzekari bat, jarri ane ekonomikan otxapan iskina batean, eta horko sinatu dana, altzan moduan. Ezien ibiliko, eta koipea gaina ongietorria zen, zelengo elikaduran behar zen danetik ez, eta berretzen zen. Gaur egun, dauzkagu ez da berdina lanean obran ibiltzea, ero bulego batean, ero lan iten duena, ez? Bai, eta, honek patatak Errioxarera enleike olako lapiko baten, lapiko normal baten etxien daukogunak, edo bai, olako robot baten bai etxeko aukeria dau, zu motelien egozten daben honek gaiu baten eitxoko aukeria badau, lapiko askarrien bebai, ez? Azkenean lapiko askarrien ba... Lapiko askarrien bai, ni robotanak, lagun batek egiten zituen robotean da, azkenean horren helize badaukaz, pian. Naiz eta polikipini, patatak ez dira danak haino zorik atatzen, ez? Puskatu iten dira. Ondo geratzen da, krematxoagoa egia bai, baina, ona, ezberdin, patatak txikituagoa. Eta zuk, indozu lan... Katerina hundixetan eta lan. Bai. Nerik, indozu gainera lan, nire ikastolara etorten zan Katerin enpresan. Bai. Bai. Eta betxunik jangelako janaririk gustokuena naukon patatak Errioxar erara. Bai. Horrek eta San Jakobo, baina bai, horrek beti. Nintzen oso jatu nona, txikixan nintzen nian, eramak jangela da bidali sostan, eta patatak hori Errioxar era zauzen bakoitzean, egoten niren desietan. Olako toki batean prestakutza ez da horrela izaten. Izaten da, azkenean ez da gorritzen txorixo aurren nata, ez da gizera. Dana botatzen da... Artu beltzea, olako, gaina patatak gaur egun ja, paketetan zurituta eta kraskatuta saltzen dute. Orduan, paketeak ireki, txorixoa, moztu, txorixoa bai mozten da, eta horra bota dana, ura osaldarekin estali, eta kipula bebai, dauzkate paketeak, olako 2 kiloko paketeak, kipula erregozita dagoena. Txikituta eta erregozita. Tomate saltza, eta irakin... Hor ez da hoixa zukaldari lanik, hori izan daike, azkenean... Bai, azkenean, a ber... Beste lan baten moruen, ez? Beste fabrika baten... 20.000 lagunentzako janaria prestatu behar duzu. Zaila da, azkenean... Zu pentsatu 20.000 lagunentzako kipula holan txikitzen hasi behar baduzu. Ezin esku izango zen, orduan. Hor dago, zein izan dugu hemen, ez? 5. gama hori izaten janaria aurreratua pila erabiltzen dira, ez? Bai, erosua da, ez? Azkenean, inbeste pertsonan dako lan inbiar baduzu, erosua da. Etxien ez dago kostaten, ez? Tipula bat mostia, patata zuritzia da, itxia da, denbori aukitzen duzu, baina 20.000 pertsonan dako egisa da. Aldatu jendak, kozinatzeko modua, ikusi duzu koiperik ez dio dala kendu, ze ez dauka gehiegi ezaio atara, txorizo ona danean, koipea ez du atatzen gehi. Orduan, hau, zu motelean jarriko dut, hemen salda badaukat, eta hoxe, lehenko kipula erregozten jarriko dugu, gero berakatza sartuko diogu, gero patata zuritzen jungo gara, kraskatzen, azalduko dugu, azaldu behin baino horietan, gehieno jakingo zuezegatik kraskatu behar da ez, moztu patata, azkenean, almidoiagatik, ez? Azkenean, loditzeko eltzekari hori, eitzen da kraskatu, eta ebaki biharrean. Gero, bakoitzak, igual jendiak itxen dago ebaki zezako, igual guztetako sopa erara, baina normalean kraskatu inbida,
Krematxua guai izateko. Erakutziko diekero trukoa, kraskatu gabe, Bai? krematxua atatzeko, zuen amamak egiten du, ero amonak, Ez da ero izango baina... aitonak egiten du moduen. Ez da izango harto almidoia gehitzia, ze hori ez, ez? Harto almidoia, ez? Nik patata botako jo. Bai, ekiz esan bizun. Aurreatu aldot? Ez. Asmatzen badot? Beitu. Patata purea. Patata purea. Beitu. Hau patata da. Truko ona. Desideratatuta. Honei, botatzen diozu uretara, eta hau nun erabiltzen nuenik. Zuatza uartean, egiten genituen lekapatatak, patatak Errioxarrerara, porru patatak eta 500 lagunentzako. Eta oin ez da, jubilatu da, mendi musu handi bat koldori, koldo zegoen, musikarra. Eta koldo zan, betiko sukaldaritzalen maitatea morratu. Eta bera, nian lanean azain den zenian, da, bueno, zuze sukaldaritza ingo zu hemen, niri haue gustatzen zaizkite, salda, porru salda, lodia, eta hola, nire amamak egiten zaen moduen da. Bale. Eta jenen, 500 lagunen dako olakoa, gero hartzen nuen olako kilo bat patata hori, eta egiten duena, loditu egiten du pixkat. Pixka bat, patatak almidoia botako balio bezala. Eta, zu bai artista da. Eta jo nintzen ningo zain da. Izan ez konta unai sekretua. Nik esaten nion, nola egiten nuen da, gozua eratzen da, eta berdina, ez da trampa txar bat, nahi dut esan, ze badaude, sukaldean badaude trampa txarrak, eta trampa onak, hau ona da. Bai. Azken, nik pentsatzen nagoen, esan bizinula, olako nik lentejak eta itxeko igual noixian behin egin jot, patatatara egositxa dauenean, orain, zapaldu, eta gero bota hori loditzeko. Bai, hori bada beste bat. Atera batzuk, birrindu, bertara botatzen duzu, eta hori da beste bat. Bueno, azkenean helburua berdina dala egotea krematxua. Bai, eta patatak osorik, hori tamaina eta, patatak Errioxarrera txapelketa batean egon nintzen, eta hango aditu batekin, hitz egiten da, eta hemen ze baloratu behar da, ni marmitako batean, agian badakit, ero patata torti batean, paella batean, hemen ze baloratzen duzu, saporea, noski, zagotea koipetzu, txorixua eta nola dagoen, eta ero patatak, pusketak ekustea derrak hor, izatea dana, erdi pure inda dagoela. Horri ere garrantzia ematen dio. Gero, pikanteak egitea ero ez, zuen esku. Ni badezpada, boten hori. Ikusiko gero. Ez die pikante gatu. Piperrautza pixka pikantea da, Ondo, txoixua pikantia izaten bada, gero pikantia da, gero piperrautza pikantia bebai, gero botako tzau txorrota da olioa pikantia da, ingo. Eskaudu upategi batean, Patrizia? Hori, Rio jakin pasau jatzun berdina. Eta ez daukago ardoa inguriman, nik abisatzen dizut. Ura dexet dauko. Bai. Ez da problemai. Bueno, baratxuri atal pare bat, barrura, batzuk piperberdea botatzen diote, bestatzuk pipermorroak zuen nahi duzuen modua. Nik, esaten dizuet, pikillo piper batzuen euskan etxian. Egin da, batzuk afarikoak, eta haue botako izkio. Bai, eskenean, aprobetsatzen. Basu konta dozu, berazategikin, upeldegi baten, insensinun, anekdota bat. Nik kontako zuten beste bat, beste sukaldari ospetsu batekin, Euskal Herrian hemen, Arzakekin. Eta bera, 1979 joan zan Pol Bokusekin, Errioxako upeldegi batera. Eta han, zerbitzatu zotzien, patatak Errioxarera da. Eta gisa da, ez daukiela olako ospe internazionalik, ez da? Osa, ez tozu entzuten, holan... Hemendik kanpo igual entzutozu, paella, patata tortilla, baina patatak Errioxarera da, ez di hola ospetsuak. Eta, Pol Bokus zan, garai horretan, kontsideratzen zan, munduko sukaldaririk onena. Bai. Eta bere esanetan, esan zotzan, mozuek tuntunak zarie. Osa, hau dau, askoz behon haua, nik gero kosina binbiotena baino. Eta hola izan zen. Anedota hori ezagutzen duen, bai. Pol Bokus izan zen, gu hostele izan hasi ginenean, denok miresten genduen sukaldaria eta denok berea baizala nahi genduen izatea, ez? Bere izan zen, sukaldaritza berriaren aita edo ezagunena, pertsona ezagunena, eta hainbat anekdota utzi zizkiula, ze arek esaten zuen, bapatean, etortzen zidan, da, perresilla ez da laban ere gemoztu behar, guraizek gemoztu behar, anakan guraizek gemoztu behar, eta horrelako, genioak eta izaten dituzte horrelako toke batzuk, zeuskan, eta esan, guk parre eta iteken du nolako, baina, sukaldari handi bat,
eta oso mirestua hemen, eta jarraitzaile asko izan zituena. Legunean hitz egin duen, Xuberoa eta segon ginen hitz egiten, eta Hilario Arbelaiz bai izan zen baita, Bokusen jarraitzaile, Bokusen sukaldaritzaren jarraitzailea, ez? Beitu, azkenen bai irakasle izan zen, ez? Berak oso azkar lortu zituen 3 Michelin izarrak, eta gero irakasle moruan egon zen, gaur egun ezagutze ditugun sukaldari oso ospetsuen atzien, ez? Beraz, bueno, haundi bat. Haundi bat, bai. Bueno, arro egongo esan hemen txorien eitzen gabizen patatekin, ze hone dauka usaia, super, goxua. Egia, gaina bada usaia, nik etxean izan du daitu danean inoiz da, kalera atera, eta ateratzen zeituen da. Zer prestatu oso, patatan txorizoaren usaina ero, barruan sartzen da. Hemen askotan hitz egiten dugu, azaloreak etxean ze usaia usten duen, da ez dakit zer, usaia. Hone be usten du, eta jente ez da kejatzen horren beste. Ez que honen usaina goxua da, Eta azalorean ez, ala, biteli. Puskarra usaina dauka, hori izaten da. Zera! Nola usaitu dute zure nire buskarra txarra azal hori baino, desente txarra Bueno, eta zure irakasle izan zan, ez? Hilario Arbelaitz ez irakasle, baina, bere etxien egon zinen lanien, irakasletzat hartzen dugu. Bera, da, Nouvelle Cuisineko aitzindarietako bat Euskal Herrixan, ez? Nouvelle Cuisine azkenean da, sukaldaritza tradizionaletik hasitza, teknika modernuak eta osagai modernuak sartuz, sabonerako sukaldaritza innovatzaile bat, ez da? Hor talde bat hasi zen, hor esanguratzuena Arzak izan zen, eta da, gero Zubijan egon zen, Carlos Arguiñano garai hartan bebai, gero zegoen hor Gorrotxa Bizkaian, gero hor Guria jatetxea, eta Genaro Pildainekin, eta hainbat sukaldari hor egon ziren, guk miresten genituenak, ez? Hasi ginenean sukaldaritza mundu ondan, eta egia da, ni batzutan gustatzen zait, orduko liburuak eta errezeta liburua badauzkat, ez? Nola zegoen irratiko programa hori, lehengo berrogeian musika hori. Badago, antzinako liburua, 80. hamarkadako ere uste dut, eta daude Euskal lehenengo berrogeiak, ez? Eta beraien errezetakin, eta nola aldera gaur egungo sukaldaritzakin, egia esan, ez daukala sekusi handirik, ez? Hemen aipatzen duana, ez? Esne gainat asko erabiltzen zen, platerak oso kargatua, gauza asko, saltzarekin, eta niko astunak izaten ziren, ez? Garaikua zala, ez? Oso frantzesak, ez? Hori da. Muga hor daukagu, ez? Bertan daukagu Frantzia, azkenean, hortik etortzen ziren errezetak, eta orduan beraiek izan ziren aintzindariak, eta beraiek jarraitu genien, eta hainbat eta hainbat errezeta, ez? Dauztardo horretako izan zen emakume bakarra, Tatus Fonbellida izan zen, eta errenterian aukizaben jatetxia, Donostin bebai, eta azkenean, 60 hamarkadan egon zen talde hau, gaur ezagutzen dugunan, aitza eta amak. Eta eratzetik, zenbat eta zenbat sukaldari ematen dituen Euskal Herriak. Hori izan zen lehenengo belaunaldixa esan geike da, ontsi gauz, sauze. Irugarrena o laugarrenean edo segia da, jente gaztea atzeti dator, oso prestatua, ideia handiekin, kozina oso, gaina gaur egun, distantzirik ez dago, Patri. Lehen gari batean hori, Frantzia zegoen hor, eta Frantziko ideiak hartzen genituen. Gaur egun jente hartzen ditu Peruko ideiak, Japoniako ideiak, mundu guztikoak hartzen dira, ez? Hau da kraskatzea azkenean, behin baino gehiotan azaldu txorienen. Labana pixka sartu, eta ero, krak. Sartu, krak. Orduan, almidoia hemen apurtuta dagoen lekuetatik, gehiago ateratzen da, moztuta dagoen tokietatik. Hemen, aitor behitu sartu hemen, moztuta dago, hemen dik almidoi gutxiago baterako zen, eta hemen kraskatuta dago. Kraskatutako aldeak, almidoi gehiago botako digu, eta horrekin lortuko dugu, baina gorputz hori izatea, gure patata hauek. Osondo. Klak. Eta orduan, inzeikena da ebaki laukitan nola laban batekin eta gero patata purian hautz hori bota? Bai. Eta lo ditu ingo zen. Bai. Azkenean, Kateriniko enpresa horietan esan dizut, makina batek moztutako patata laukitan saltzen dute. Orduan, hori,
bai, loditzen da, botatzen du fekula, baina fekula gutxia botatzen du, patata horrek. Orduan, hemendik, bueno, hartu, laukietan egin aldo zuen politxa nahi bat zuelan lauki perfektu eta txikitsua, eta gero, dana txorixua bai laukitxoetan moztuta, eta gero horri gehitzen diezue. Beste, patata pure eskata horiek, eta listo. Hemen, ereinoza, hau aukeran, nahi izan ezkero bai, bestela ez. Barrura, txorixoa, bere koipea, hemen dana ez dutera botako. Hori silikon askolan, koiera batekin, omaka batekin. Piperrotza, gozoa eromina, zuek ikusiko duzue. Nahi duzuena, hau hemen. Eta orain, hemen bi buelta eman, eta patatak bertara botako ditut, eta esan dugu, beste, 3 buelta, zua igoko dugu, eta saldarekin bustiko du. Salda ez baldin badukazue, holako haraki salda bat, urarekin, ero zeratik ez, beste pastilla hoietako batekin. Ez lotzatu. Eta hau gero, egosten dabilen bitartean, ingo bolan zuak ez euskal dantzak egiten? Ez. Ez dakizu? Ez. Ez da zugula hemen ekin dantzatzea, erakutzeko atzot? Erakutzeko atzot. A ber, besuak hola nigo? Hau mugitu behar dut, justo... Mugitu kondik, erakutzeko atzot da mugitu. Txan, salda gitu behar diot. Ai, ze pena, Eta... Beti aitzakisak hartzen. Boa! Zaku zainen. Ai, ama, Hori ez da igertzen telebistan. Sukaldaritza modernizaudan era berian, euskal dantza bai, bere joera modernua daukie. Bai, eta norantza doa, ero nola doa. Jendiak itxen dagoelan olako dantza fusioak eta... Baina jendeak ikesteko euskal dantza tradizionalak, da Gasteizen dau proiektu bat, deitzen dela Zabal dantza, da Gasteizko Muliska dantza taldiak eta Vital Fundazioak indauen ekimen bat, eta orduan bixen artean, egin daue orako webgune bat, plataforma bat, bideo desberdinekin, eta bideo tutorial desberdinen bitartez, ikesten dozu dantza itxia. Eta bai, haukotzu, zuen nivela izaten bada, basua, ertaina edo oso aldua, hor aukiko zu praktikatzeko euskal dantza desberdinak. Eta hola, bideo tutorialen bidez, Bai. Orduan izetako juten ditzen lehen dantzaran, klasea gartzen da juten. Orduan klaseak eman dozoz. Txekitan. Bueno, ze gogoratzen dozo. Zer esatzen. Zuek bakizue dantzatzen bidali e-mail bat, edo, argazkin bat, bidixon bat, nahi baduzu bebe txoriene, abildua eitb.eusera. Oso hemen profesional bateko gula. Bai, zein? Hori. Ez, eskerra, gora. Hau. Oito. Eta honiokoan dauka elastizia hankak hartuta lurra ikutzen da. Igual zuk ordezkatu bizu Aitor, zuk kamara joan da Aitor horre proposamen hori gehiago gustatzen zait. Bitu, nik ez daukat idaipez, nik ez dakit dantzaitzen. Nire ama ibiltzen da trikitixa, klasetan, euskal dantzan, eta bera bai dala euskaldun petua, nik, saltzara gehiago jotzen dut, baina euskal dantza, tokatzen danian dantza itxen, alako errexetako jaixe Bueno, baina holan, ezakizu, eskuak altzau, eta holan hankak apurra mugitxu da. Nekoa. Bai, apur bat, erritmoakin pizi. Aitor goizuetako da, eta aukera pize dute, o pelotaria o dantzaria, eta pelotan... Etzan gehi moldatzen da orduan dantzan, eta dantzan ona. Beitu. Bueno, ni piper txorixeroei hemen, txortena kendu, barruko hasia kendu, eta hau, behin baino gehiagotan indizu hemen, 3 ur ezberdinekin urrotzetik hasita, ingo dio, zer ingo ditu, hidratatu. Hau, hartzen baduzue, ordu batzu lehenago urrotzetan jarri, eta berdin hidratatzen da, baina askar nahi baduzu egin, hartu, eta inbar duzuena da hori. Jarri, 3 aldiz urrotzean, hau da, irekin aldi bat emango du. Kendu ingo diogu, berriro urrotza, beste irekina kendu, eta gero izango da, honen aragia, kendu, eta hona botako dio. Honek, 25 minutu ordu erdi emeki hemen, por, egiten izango du, irakiten hasi dela, eta gero, bastatzea besterik ez da izango. Eta astu jatzu esatia, ondiokan, aukera askoze bizkorragoa biozu, saltzen dago egolako potetxua bai, piper txorizoan aragisa ez, edo mamisa. Bai, Bai. Hala, eta? Ez da guai, igual ez da ingozua, Berdina da? Bueno, ez dakit, nik ez dute desberdin jasunik antzematen. Ni patrietxean, usto piper txorizeroak. Egia da amagana, amak badauzka zintzilik eta kentzen dizkio dela, eta erabiltzen ditu dela, baina
Bitu, bizkaitar saltza egiteko bai erabiltzen ditu piper txorizeroak. Ze gero dana birrintzen dut, eta gero azala eta dana, ez? Eta enaiz ibiltzen hau egiten dudana, ez. Hidratatu egiten ditut, bertara bizkaitar saltza sartzen ditut, birrindu egiten dut, eta gero iragazi egiten ditut. Hori bai. Baina, bestela, ni beste, horiek oso komodua da. Eta azkenean, bueno, badude bertako ekoizle batzuk, euskal ekoizle batzuk, oso ona saltzen dutela, eta, ez da ibili behar hemen, bueno, hidratatu aragia eta ara... Ez da bir, baina, bueno, aukitzen baduzu. Beti aukitzen ditu, igual sukaldian edo balkoian, sukaldeko balkoian bebe euskatolan batzuk dekorasi bezala. Politik jego. Bai. Doran, zuk ikuste duzune etxea kanpotik, euskaorako sorta batzuk, baina hor dauz. Bueno, etxe inguruan, juten bazate, olako etxe asko ez dira, egongo. Bueno. Badau, jendea jartzen ditu olako gauzak. Bueno, hori da, hausuan arabera, ez eketxon bost hauso dauz, orduan... Bueno, danetati dau. Vale. Bueno, orduan kontu zibili, patri izaten bada, bueno. Ez lapurtu. Baina pixu altu baten bizinaz, beraz, ez tozti lapurtuko. Urrutetik ikusten dira piperrak. Bai, hori da. Bueno, gure patatak egin da daude. Utzi ditu gaina, bueno, normala moduan, txorixoak koipea bota du oraindik. Orduan, oin erakutziko izuet, nola kendu koipe hori, eta patatak ondo atera. Naizetan nire kuadrian, olakoak izan ditu danean, bronka botatzen diate, ordua patatan sustantzi guztia da. Ez, gezurra. Hori da koipea. Eta nahi bauzu arpegian da emateko oso ondo doa, gaztetu ingo zarete, baina... Zezaten dozu baina. Kolako kreman bat edo iteko. Bitu. Ona, eta gorputza hartu du, Nahi izan ezkero pixka bat gehiago, hau loitzea badago. Baina nik uste dut, oin bertan, horrela nire gustura daude. Hori bakoitzan arabera, ez? Batzuk gustatzen gaki holan lehor egotia, beste batzuk gustatzen gaki sopa bezala, hori dilistekin eta pasatzen dan berdina. Niri gustatzen gat krematxua egotia. Baina sopa berien bebai, jangot. Horrela, iten badugu, gero iskinetara dago ekoipea, eta iskinetatik, gainek aldetik. Hartu, eta kendu iten dio. Horrela, bultzatu, iskinetara koipea... Beraz, lehiaketi irabazteko prest egongo zen. Bai. Koipe barik... Eta etxean egiten baduzue, honena da, balkoira eroatara, eta hotzarekin, koipe hori pixka gogortu egiten da, eta erokentzeko egia da, errezaba izaten dela. Holan beroan saiagoa da, Hori, izan dut, nik uste dut kontonontzula anekdota bat, nire lagun batek eramaten zaben orako unibertsitateko tapergunera berotzen, olako gizatuak eta amak etxin sotzala, eta beti taperrin egoten zen, olako koipe geruza bat. Ezin zara garbitu. Beti, ora, koiare sartu, da, esaben gogor, da, barruen sakonien egoten zen, hori eltzekarixa, tokatan zana egun horretan. Han non bait. Eta nik ikusten den bakoitzen esaten nahi, eske horrek, ez dakit, saporiokiko da, baina koipiebe. Egia da batzutan, ikuste dituzu batzuk, hori, eltzekariak normal izaten da, ez? Barrun batzuk eta kriston geruza koipean gainean da. Nik egia, olioa eta gutxi ereltzen, baina kendu diozu momentu baten. Ez da kostatzen ezer, holan gainetik pixkat kentzea, den ez diozu kenduko. Baina lodiena, bintzat, ze gainera gorak egiten badu gero ez da, ez geni errepikatu egiten diate. Nik uste horrek nahiko, Geixo kendu behitzaso? Hombre, batri. Legunean kejaka biluzien, txorienen ahonetik izen duenez, ontxe hemen... Nire gatik izen dozu, ointe ez. Ez. Bueno, listo, hola nutziko dute. Neiko. Prest daude, gatz puntuan lehen probatu ditu nola duen, oin, hemen. Hau, oberena izango zen beste, 10 minutu hemen poliki izatea, baina hortako denboraik ez daukagun, ez? Eta ni zure urrengo errezeta ikustea nahi dudan, ez? Bueno, zerbitzatu ingo ditu. Eta lodieran, loditxua gurezu, ero... Holaxo. Holan, ez? Bai. Kontaukot ziete txorien eta reiz errezeta ekartza duten nik hau moldatzeko? Venga, honen hobekuntza, ero antzeko zerbait. Kaldera bat botamin nahi dotzut. Gozaldu dozu inoiz patatak errioxarerara? Igual, ez dut esaten pixamonak, egun normal baten. Ez. Nire moldaketia da patatak errioxarerara, baina gozaltzeko itxendan, holan prestakuntza batekin. Ni klasikoarekin. Hortan ja, ez dakit, gozo ongo gozaltzeko ez dakit jango ditudan, baina hauek, bazkaltzeko erafaltzeko,
Errak izaten dira. Jo, amaiketako baterako bai, holan menditik bueltan, ez? Biteli galdera, ez daite inoiz galdet esan didazun. Patatak jatean horrela erotxi apurtuta. Bat edo bi apurtuta da besteak. Bueno, ni momentu satitu ingot. Ni zalea naiz apurtuta, Apurtzeko? dana hartuta pure bat iteko. Hartu, sardeskarekin, Txoixua, txoixua, nik ez dut apurtu, txoixua da bat. kroskada bat eman behar zaio. Bero, onbertu. Bai. Bueno, berua dauenez, guk jan, eta gero, ezin dugun ezin berba, igual jaterakoan eingo bagur. Pikante dauelako? Horrona. Ot. Bueno, gero gatoz. Agur. Bigarrena gato bai. Bueno, sigo, zuri galdetu dotzut. Patatak Errioxaderan gozaldu dituzun noizbait edo ez. Nik sekula. Baina egisa da, holan, arrautzak, patatia, eta gozaltzeko ondo dauzela. Bakitzu erresumo batuan da, txoixua sartzen dute dela bebai. Eta odolkia. Odolkia, bueno, irugiarra, sartzotzira hor babarruna da dana. Eta eurak badaukie olako gozari bat, oso tradizionala ditzen dela, hash. Eta zein da jaixa? Hasha da, holan, itzen daue naski bat. Patatekin, itzen dabe arrautzekin, eta aragi desberdinekin. Orduan nik gaurin bi, txoixuekin bat. Gero, ez da berdina, hash eta hash brown. Dala beste errezeta bat. Marroia. Hash marroia. Ez da hash marroia. Da, holan, saltza dituzte olako tortita batzuk patatekin. Zaten dira tortita batzuk patatakin eina da frigiluta joaten dienak. Horreko saltzeko eta bebai hartzen dienak. Baina, hau, beste prestakizun desberdin bada. Eta biteli, hau jasa, nik hori, uste nuen, aragi xeetu ez daiten, okela pikauakin ero? Ba, itzen da. Osa, bai, zukin duzu moldak eta txorixuarekin. Nik txorixuakin ingo. Vale, oso ondo. Oso idea ona. botatzotza irugiarra, dana dalako, orduan kontakotzu zelan ingoten. Lehengo ingo tipula eta berakatza erregozi, gero txoixua saflatan gehitxu, patatak laukitan, iagozitxa dauz, eta guztixa 5-6 minutuz kozinau zu bizixen. Gero labeko erretilu baten jarriko eta rautzekin, eta 8 minutuz errekot 180 gradutara. Perresiakin zerbitzatu, eta, ogi puxketa bat da izan da, zantxartu gongo arrautz goringua apurtzeko, baina, horren bila joengo gara, lasai, eta bitartian joengo gara hau erregosten. Vale. Eta hau gozaltzeko orduan. Niko saltzeko, egisa da, txoixua eskatela sartzen. Igual, olako bixamonan baten edo, bai. Baina, egun normal baten txoixua gozaltzea, astun egisa niretako, Ni egia da, gu, hoteletan da, bidaietan da ibiltzen garen horietan, olako, hoteletan pixkat danetik egoten da, tal bat daukazu frutakin, beste bat daukazu boieria orokorrean, ogia, gurina, zereal pila bat, arrautzan hasiak, ez da izar. Zuzeren salia zara. Eta aurkitzen duzu lan, baita olako gauzak, ez? Ez da egit, arrautza fregitua, babarruna zuk esan duzuna, gero, eta ni hortan niko klasikoa naiz. Zukua gustatzen zait. Zukua tostadak. Zukua, arrautzan haskia gustatzen zait. Gure etxean, tortilla frantzesa erosaten da, noizian behin, hastian, behin ero birritan, umei jartzen diet eta gustatzen zait pila bat. Holan, burdai azpiko egoziarekin edo dalakoa. Baina beste, babarronena ez aizartu inoiz. Ini gure kamarei, beti jaten ditu babarronoiek, gaina, aldamanien ketxupa jartzen die, gero, ziapea da nik. Euskalduna da baina? Ini bai. Bai, ez da, erresuma batuko da. Ez, laniko internazionala da bera, berdin da, honi, egia da. Edo zer remanda janingo lukena. Baina ni babarruna, ez dit, takit. Ni babarruna gozaltzeko, hombre, egoten badie, da hori itzaten bada aukeria, jango. Hombre, besterik ez padao, bai. Noizbait gozaldu izan dotolan tostada bat, eta igual aurreko egunetik banaukan humus bat, eta hor tostadian igurtzi da holan tomate xafla batzukin gainean, eta azkenian humusat txitxirio egozi xai berez, lekaliek basabiz jate goxien. Beste modu batera. Humusa gainera gozaltzeko, guk hemen egia da, pikote horako zerbait dela, baina gozaltzeko jaten dute. Baina ni hortan, hori, betiko, behiu lengunean Juananekin hitzeiten, arrinda laguna, eta, hitzein entzun zigulamen telebistan nola ipatzen egon ginen, gaietak nola jan, da gurinarekin, da
betiko Maria gaietak, bera esate bai, jo, zigor, nibe hori, nire semei eta esaten diet, garbi jan behar duzu eta hori, baina bakarri nagoenean, hartzen ditut olako roiua Maria gaietana, gurin hartu eta holan kras moztu, tartian jarri, beste gaieta bat, olako sandwich gozo bat eta hori kafesnian guztia, gauza bada, adibidea, eta beste gauza bada, gero, itxen dozuna. Nibe bai, igual, iobakin edo nahuenean, hori ez, igual, errebidea gurutzerakuan, ikusi biot berde dagoela eta hor gurutzatu. Gero, igual bakarrik nau, noixien behin, edo kotxerik espada hau, da gorrixan egon dabe, ziarkatzen dotez. Baina, bueno, ez da adibideri onena, umiek ez jarraitzu nire adibidea. Ez egin Patrik egiten duena. Baina bai, umiekin banau, nik itxon dut. Naiz eta kotxerik ez pasau, adibide eman bizu. Duela aste pare bat, irratian egon nintzen entzuten, eta entzuten olako galdetegi bat, ez? Eta hor beti esaten da, ez? Gurasoek umei erakutsi, beti gurasoek umei. Baina galdera hau zen, gurasoen dako, zer erakutsi dizuete zuen umeek, zuen seme alabe? Zuri zer erakutsi dut zuen umeek, pila gauza, ez baina? Bueno, pazientzia izaten, gaia da gauza batzutan irakusten dizutela, zentzudun pertsona bat izaten, azkenean ejemplu eman behar diegu, ez? Eta ume harta, ez dakit, poliki hitz egiten, gauzak ondo azaltzen, agian lehen, enituen egiten gauzak, hori, seme alabei esker, zin naiz, egiten ditu dela uste dut, eta batez ere, hitz egitea. Hitz egitea garrantzitsua, ze garrantzitsua dan, bikotearekin edo lagunekin eta adostasunetara iristeko hitz egitea ze garrantzitsua dan, seme alabekin, egunero hitz egin behar da, eta hor pixkat, politiko lan egin behar duzu, eta konbentzitu egin behar dituzu, zuk esaten duzuna horrela dala, eta beraien hobe beharrez egiten duzula, ez? Orduan, lan politiko orduan. Bai, lan politiko egitea tokatzen da, hori onartu behar dugu, gure etxean beti, agian demokrazi bat ez dala, eta beti, batzutan, gure esanetara, makurtu behar dutela, ze azkenean, hori nik guraso batzuei esaten dira, nik nire seme alaben laguna naiz, baina lehenko beraien aita naiz, eta batzutan esan behar dit gauza batzuk, beraie ezaizkina gustatzen. Lagun batekin ez izuna, lagun batekin, horre kristaloien puskatzera goaz, goaz! Bueno, nik, hor aitan gurasoen lana da batzutan, kontra ikea, eta ez ustea horre egiten, orduan, batzutan ezetz esan behar zaie umei, Dena ez da amen, bai, ez. Batzutan umeekin aserratu inbar gara, eta beraiek aserratu inbar dira, ez da txarra. Bueno, bagoiz errezetiakin. Errezetia, berez, oso sinplia da. Inbidoguna da, hau erregosten gabiz, gero txorixua bota, eta nik ez datzateingo zigorrek egin dauen moruan, gero... Koipia ez diozu kenduko, Koipia ez datzat koipia joengo da... Honei emango zan xapuri egin da olixoekin nahazten, eta gero jarriko da patata egosiakin. Hori bai, errezetia azkenean azkarra da, zera hau erregostia, eta dana nahaztia da gero laban. Baina lehen da bizi aukibidie patata batzuk egositxa. Vale. Nik patatak egositxak egisa da aukitzotela asko, etxien, entzadarako gustatzen jat. Olako gauza batein bihar badot, bebai gustatzen jata aukitzia. Agiz, barazki krema baten dako bebai, gustatzen jata aukitzia, da batzutan itxen dutena da, barazki batzuk etxe ditut laban, adibidez, itxen dut oiasko paparra. Eta orduan, barazkixak laban aukitze ditut, eta jate ditut aldamenian jateko lagungarri bezala. Eta asko sobratzen bajat, patata egosi bat egin da, aukitzen bot salda bat etxetik, horrekin itxen dut barazki krema bat. Eta azkenien, ez dakit oso lagungarrixak die. Patata egosixak. Bai, eta egia da patatak fama txarra daukala, zaintzen da jendean artean. Patata ez da ondo ikusi, eta nik, dietista eta izan ditu danean da, patata egia da, neurrian, ero beti pixkate neurtu, azkenean, bere kaloriak eta ditu. Baina patata, ez da berdina, egosita jatea, ero patata fregitu batzu jatea. Hor gaina, hor bada taula bat, eta ez dakit zenbat kalori gehiago diren, baina patata egosi bat berez, 100 gramo badira, ez dakit zenbat, laro gehi, 100 kaloria, patata berdina, frigituta, igotzen dira kaloriak desente gehiago. Orduan, ze gaina gero askotan,
patata frijitua zerekin laguntzen ditu, ez? Lehen, maonesa kontuak eta ibili gara, ez? Arrautza frijitua. Arrautza frijitua, ketchupa, eta olako gauzakin, orduan, patata baino gehiago da, aldamenean ere igual, ez jartzen dizkigun gauzak, eta patata frijituak. Egosiak, benetan oso interesgarria da, eta Patrek esaten duena, aldame izan ezkero, hori ensala bati, ero guarnizio moduan bakarrik, pixkat pela daudenean oliba olio txorta batekin eta gatz pixka batekin, patatatzu zoragarria daude. Eta esan genuen atzo, azalarekin jan ere patatak. Jan alda azala. Ondo garbitu beharra dago, azal hori, baina ez da txarra, ez da kaltegarria. Ez niri patatak, egixe esan asko gustatzen da nire gixen gustatzen gaten barezkixa, baina gozari hau, jasa hau, ez, azkenean dauka patata, bueno, joango da, hemen txoixuan koipiak, ez da joango frijitxuta, ze hau egositxa da, gero, hori ez, koipiakin apur bat plantxan txigortuta, eta gero labian doia, baina ezken txorixua, arrautza, ez da gozari bat olan egunero jatekua. Igual egunero, nik jate gotena behintzat da, ogi isa, txigortuta tostada batzuk, olixo batekin edo, hori humusakin, aguakatiakin, arrautzekin, olo malutak, olan jogurtakin eta frutakin, eta nik itxaitxut nahiko gozari harinak etxin nagoenean. Baina egia da, gozariak badauka hori, ez? Beti berdinak jate aspergarria, eta gaur egun gozari ezberdin batekia oso erraza dara, eta gauza aukera asko ematen dute, ez? Basu ez da. Lehen, esan ditu, galleta gurinarekin, ogitxi gortuan, marmeladarekin, zerealak, fruta, sukuak, hor, egunero zerbait ezberdina sartu aldugu, eta zeratik ez, noizean behin, azpiko gozotegira joan, eta olako kurrasan hon bat, napolitana bat, olako karrakela bat, maspasakin, eta ni oso karrakela zailean naiz, Ni napolitana zalia. Ni karrakela, gehien karrakela gustatzen zaizkit, Beitu, hau ja, labera doia, da etorriko gara bueltan, hau ja, prestatuta dauenean, honek pixatzen dau, Pixu hartu da horrek? Bai. Hori, gerri bueltan gero pentsatu esalako pixu hartzen dauen. Bueno, hau jarriko oinarri bezala. Eta arrautza zelan doaz, irabiatuta ero osorik hor gainean? Beitu, nik jarriko itxut osorik. Normalean eitzen da bi aldetara dago, badauz hash batzuk ikusi itxu denak, saltze dauela arrautza. Horan, gero arrautza purtu batzuk izango bazien moruan gero zerbizatu, eta batzuk itxen dauela horako zein algo zan hemen ez, izango bazan arrautza irabiatu batzuk. Hartu, hemen nahaztu dana gero, eta zerbizatu. Bai, baina gukingo dugu apur bat, desberdin, edo gure erara. Ez, gure gozarixa da, beraz. Bueno, afari merienda. Hau lau pertsonan dako izan daike, Bako izan dako arrautza. Gaur egia esan, patatak Errioxarra erara, gero jasa... Atzo patata tortilla iru ingaben, honek gero ekarriko da bueltia. Iuntzian tokatu zaigu, ez da, bizikletan ibiltzia, o... Bai. Zerbait. Hau labaradoia, eta 8 minututan ikusten zaitxuste berriro. Buah. Honei bakitzu ze falta jakon? Ja, apur bat honan apaintzeko. Gazta birrindu bat, Gainetik? Horrela bera bakarri ja. Itxu. Esan dizu gozatzeko, ez baina... Merixendatzeko igual bai, Bueno, zerbizatuko. Jau jateko prest dau. Gero hemen, perreixei apur batekin horan ja disimulatzeko. Belara apurtxe bat sartzeko. Bai, hori da, engainatzeko berdea, izan da, gaurko gozaria. Hori da. Behitu hemen jarriko. Bueno, nik uste dut hori, Patatak Errioxarrera etxe askotan jaten dira, eta errezeta hau ere, nik uste dut etxe askotan inalduzuela, zailtasunik ez dauka ez zer. Ez. Eta, bueno, ikusita zeo zai dauzkan, kusua, segur. Bai, hemen apurtxoa garbitxukot, eta perrexila. Perrexila esadozu guraizeekin, ez? Guraizekin, no sé. Gure... Bokus. Bokusek esaten zauen. Berez pasaia zu guraize batzuk, hartazixak netzako. Ze bestetara, xuku ateratzen zitzaiola apurtu egiten zala ostoa esaten zuen da. Honek mosketa hobea dala da. Bueno, fina. Jende pila batek erailtzen ditu. Zer zabiz jaten? Txoizu, Zeba. Ez da egibuti, itxoin, baina bisok batera probio. Patre. Bueno. Ez atala kontua, ze horrekin ni ere pixkat mindutan nago. Montxi kontako ez da zu. Momentuz, gure txorinatarrei erakustia gure hash chorizo gozarilla.
Zegatzi zauz minduta baina motel. Jakia utziko, gosaria... Gosaria? Gosarixa. Porto gorrengo. Zegatzi zauz minduta, kontau lehenengo. Hasi daten. Kontau. Beti zuazten zelako, eta usten zatitxa txarrenak usten dizkiazu beti, niri, Patrizia. Bai, zera. Bai, beti hemen dago, pixkaki pula, patata, arrautza, txoixua. Bai, danetatik apurtxo bat. Perrexilla astu injatzu, Una. Eiz esango saltzeko, Bai. amaiketako baterako, Zue, bazenek izan. afaltzeko, gaurko edo bixarko. Bixar arte.